Ongi etorri dan hori, bai, hau ez da gure betiko sintonize. Hau gorputxe movimenturi emoteko haulako intxun kantatxu edo bakizuik, eure itxuki irratiko inteligentzia artifizialak. Eta ze pasaten da, gorputxe godun imobidu? Kirola itzen dule. Da, haulan itzen du bermion. Handigora errotatati, rompeloseti, mendire, kiroldegiz ebe makalea ez da. Kultura eta kirola da gaurko tematxue. Popi emobidu bi ardalakon, bai kulturan da bai kirolarluetan. Venga, anime geuaz. Ongitorri dan hori, gaur amen dauz geugaz, tertulizen Julene, Ainara, Benito eta Hilario. Kaixo tropa. Kaixo. Epa. Epa. Preste kulturie eta kirolari... Bueno, hau tematxue da, Gaur ez da... Ainara, ez da horrek kotxiek porture pasaten izenak eta ez da. Ez. Irulau bidar esan duzen, Ia itxen badozkuien kasu. Eure superdeportibuek aparkata hortik kanpoan. Dagana gaur kirolari torzara be, bai? Bai. Geure tematxuek diez. Ia, nor gudau hasi? Nor atrebiten da popi mobiten, honetan gaizetan. Kultura da lez ba kulturan. Bueno, gero neo hasi. Bai, Benito igusta da beti, haure, dan hori mitzeko non gauzen kokatute. Ia. Askotan pasada, hemen tertulizen be bai, ez da? Ja urziek darugu hemen batzuk. Eta entzun begin dugu, bermion ez dago ezer. Bermiotik urten egin behar da gauzek ikusteko, gauzek tal. Eta gaur, esan du, baitu. Ingot, azaroko egitarauen, bermion zer, aztertu. Eta zin nahi, ikusten, da hartu dut hau da dalakon azkena. Eta gauze bat txupai gura dugu da zezan. Inotezela, hartu ekintzak, gero gitxigora bera norrentzako dizen ekintze bakotxak, eta no kantolatu ezela. Eta, bueno, niko aberatsa da. Kontun hartu behar dugu, hau gero, 12 bidar dauzela, 6 hilero daku bermeon zer bat. Orduen, aztertuko dugu, bat, ikusteko, urte guztizen, gero, hori 12 gehitzi bidertu, ez da holan, bai, idea bat egiteko. Orduen, kultura egitarra guatan, dako guz, antzerkizek, hil honetan, 3, nagusizentzako 2, umientzako 1. Irterak 5, tailerrak 5, musika saioek 6, mesa abestuek 2, itxaldizek 3, topaketak 2, liburu aurkezpen bat, bingo bat, azoka bat, familia eskola bat, jaiak 2, bai jaiak handera potentiek, San Martinek. San Martine pakarri beratakoz 24 ekintza. Eta gero, Santa Cecilia igune aurrekotxeak alekuek hor 4 ekintza dagoz. Bertsolaritza bat, da oso importantie bizkaiko bertsolaritza apliketa data, gero dakogu, denda solidaizu bat, formakuntza 3, deialdi bat, irakurlentxoko bat, irakurlentxoko feminista bat, ipuin kontalari bat, nazioarteko guna bat, filme emanaldiak 3, gero jaizek hasi nuen bat, gero sinema Nestorren 6 pelikulu umientzako eta 5 nagusizentzako, erakusketak 4, ikastaruak 4, berbalagun bat, guruz gorriako antolakuntza batzuk bat, gero 11 urtetik, 6tik 11 urteterako 8 ekintza, gero kiz, eskubaloie 5 ekintza, boxeo, osea, danetara 10, 83 ekintza, hil honetan. 83 ekintza. Bai gero, ni pentsatzen dut hor dagoela gero beste aberaztasun bat.
nok antolatuten dauen honedanek. Hor, hau dan antolatuteko, 29 talde eta persona banakakuek agertzen diz. 29. Bai ondino, beste data bat. Horretatik 29-tik, 32 Bermioko taldiek eta Bermioko personak. Personak bi agertzen diz, personalek ez da, itxalde zemurten dauinak eta liburu bat aurkezten dauinak. Osea, benetan da, aberatsa. Orduen, ni pentsaten dut esaten dugunin, Bermion ez dago ezer, pentsaten dut erretute gauzela. Bermion deuz gauz asko, aprobetsa, kotxe hartzen dugu edo trena edo autobus eta gu ez Bilbor dagoelakon espektakulo Bermion izin denagon, bai. Edo inguruko beste herri batera, pelikule bat badau Gerniken, da Bermion ez dakit botako badu, Gernikeran. Bai, hau da oso aberatsa. Eta gero, beste gauzo bat dana da aberatsa antolatzaileek. Gutakuz Bermion taldiek, bai kirolatan eta bai kulturan, eurek ikusten da bindakoz, eurek produzitzen da bindakoz. Eta orduen, ez da bakat, da gara, guri bermiotarra gustatzen asko zeizetakul ez parte hartzi, ez bakarrik egon jesarritzeleko baten ikusten zer dauen. Eta hemen pasatzen da bardin, takuz oso talde dinamikoak, antolatuten dagoenak hainbat ekintze da, hemen ikusten dugu, hil honetan bakarrik hartunde. Eta hau bagu ez, beste hile batzutara, ekintza gizeu dauzenak edo zei gizeu dauzenak ondino hau bikustu egiten. Ordu ni pentsateko, hasierarako, maizien ganin hau ipintzen dut, eta ia beste oser pentsatzen duzuien. Bueno, ni total nago ados zugaz. Bai pasaten dana da, Bermione oitzuri dagoela beti izaten, ez dakoa zer da, arazunbi nahi da, beste arazunbi nahi da, ni pentsatzen dut ez du limitzen geupe interesa, ze hau hilero helduten da etxe bizitza guztizetara, eta jentik etxomoten garrantzize, eta benetan dako garrantzize. Alde batetik, lanpilu edalakon organizetu hori, organizeten dauen partetik, eta benetan da aberatsa gutakun kultura mailan, eta kirolan, bai kasu honetan kultura mailan dakune egitar hauek eta orduen ni pentsaten dut beran garrantzizen bidatxola, herrizentzako oso garrantzitsue da parte hartutie, da ganera da edade guztitako jentintzako oten da, ez da bakarrik umientzako, gaztientzako, danantzako oten da zeuzer. Orduen, pentsaten dut ja hori esatie, Bermion ez dauela ezer, junimik garala aldatuten hori, eta nik ametik animeten dut jentie, parte hartutie, hilero eitzen dizen gauzetan, ze benetan dako garrantzize, eta oso aberatsa esaten da, arlo guztizetan dauganera beti zeuzer, Osea, nire aldetik, bai aldote zan, oso positibo dela, eitzen dizen ekintzek hilero. Neube ados nau ze, behituten egon nahi neube apurtxo beganetik eta 35 baino gehiago dauz grupuek, kulturen barruen sartunde dauzenak gure herrizen. Gehienek diez musika eta dantza tokatuten daueniak, bai badauz be umien danborra da, por ejemplo, erregen kabalgati ebe bai, Isaro Bikers, moteruek, hainbeste dauz, osea, desberdinek. Gudotezan, ez da bakarrik musiki eta dantzi preparaten dauinak. Zerak esan dauelez, ainarak esan dauelez, arlo guztizetan dauz da jente guztizentzako, nagozizentzako, umientzako. Bai ikusten dut, zeuek esan zuiena, bai, ondo, euren biharra letxilaku da. Bai, ikusten dutena da, igual, geure partizipazio edala gitxien ikusten dana. Euren biharra guztize, ez da eskertuten horren beste. Ze bai oten diez, gauzek danok usela ikusten, bai partizipeten ja gitxi hauekara. Da hauri be bai neupe gudot esan. Igual herrizek giz hau sartun bide laguntzinu eta geiz hau eituten. Osea, politxo dau dana, ze jente askontzako daue dana aztertute, bai, igual geuk emin bileki dau gizau. Herri modure eureri lagundu gizau. Hauri pentsatzen parte hartun, guztizan. Bai, parte hartun. Ze
Geizenok gauz beituten Bai, zelan eitzen dauen bai. bestiek bihar da. Politxo da, ez da, el naizungo, badanai bai ez du hartuten parte. Da igual haur izango lekide enbidune. Ni pentsatzen dute, hauz nau, eske kulturtaldien asko dauz, da lan asko untzen da. Gero partizipe dinozulez, bueno, batzuk ez da partizipeko, hori gauze dan ez da, zuri gustatzen datzu gitarri eta besti gustatzen datzu akordeoie, Bai. bakaso baten. Bai. Antzerkizetan, ez dako sakakaderik bermeon. Ez Ez dago. Zerkizen ez dago. Gu gara ja musiki eta kantati. Nik ez dut usten. Atzerkietan juten nahi, enai juten orai lengule sarri, bai juten nahi niko lau gauz askorik. Ja. Gero abeslarizek eta une pai, bertxutan be ez dago hori injarrik, gude gauri izango da, bai ez dago. Gauzak ez dunek ikusi bai ez du lertzen ero errezek ez da gure. Horrezek ez da gure. Bai, Askotan zuk emitzezu gauze bat eta gustatzen datzulakon, bai ni pentsatu kulturtalditan asko dana dau. Dana dau gaur gunien. Honi partizipe, zutin ozulez, ez da bingo jente askok. Bai, Abaniko ederra badau bai hori. Bai. Abaniko edau edozein guztutakue, Osea, Bai, hala da. danatakue. Danataku dau. Danataku gudauna, danataku dau. Bai. Bai, gero beste arlo bape bai. Claro, hau dana papelan ikusten dugu, eta dino, ze politxo zema gauze, bai honek bihar batako aurretik, Bai. hau dana koordineteko, honetanakaz berbaitzeko, zelako azpigiture behar dizena honentzako, eta horretareko, bueno, udalan dauz ez da, bai kultura zailea, eta gero, bai beste zail guztizek, azken baten musika eskola, kirol zailea, giz, bueno, beraz, liburutegize, turismo bulegue, euskera, bardintasuna, bueno, horretanak, danak sartzen diez. Gauze baten, edo beste baten, bai antolatzen, edo da bera, ekonomia bai, azken baten, edo subentzinu dizela, edo ordaintik egin bidizela, edo udaltzainik geure, bide bate bai bidela, edo ez daiz bide. Hori dana koordinen bide. Honetako atzetik kriston lana. Eta hor daku, kultura zailean, ipentsatzen kultura zailek oso ondo funtzionatzen daula arrezen. Hor daukaguz lau handra biharrin hor zailen, eta diezente oso ona. Oso ona, bregata dauzenak benetan hor, nik ondo ezagutzen dutez, eta diez benetan eredue, gauzek antolatuteko, eta bar. Eta beti dinot, hau hartzen dugu etxien, da dinot, bueno, tal, bai honen atzin dugu, handize, eta baloratu behar da. Eta gero, esan dugune, taldiek, zer esango dugu, gure taldiek, bueno, dakuz, danataikoa begiratu ontzek, oitzek ipini dozku. Kulturtaldien zerrendien. Baino gehiz hau dauz. Eta behitu, edo zer, pasatzen dana da, hilebako txan, hilebaten ez diz danak parte hartzen gauzetan, bai edauz taldi gero urte guztizen, zer egiten da bida. Eta horregaz be kompleta egiten da, ez dinotzute zer zaizetan. Zer zaizetako zati handi be programina, herriko zaizek egiten, herriko taldik egiten da. Orduan ipentsatzen dut, benetan egon behar gara posik eta arro. Arro, dakogun oinarri kulturalagaz. Gero beste gauze bat alen esan dugune, jentik hori aprobetxaten badugu edo ez. Bai pasatzen da antzerkizik kasbe, antzerki beti ikusten duzu, eta igual bigarren eguni ez deu sarrerarik. Igual izena dako lakon, edo tal, eta beste batzu, gizau kostatzen da jenti iruti. Hori da pelikulen ez, honetan egunetan, ni normalin domega guztizetan guen zinera, eta aurten ikusi dugu, bueno, orain, hiru astetikona, ikusi dugu, kontxako lehenengoko eta bigarren sarirulek. Osa, permion euki dugu. Eta da, lujo bat. Lujo bat, ezara mobidu bihar erritzi, eta ikusten duzu hori, eta, bueno, nik animeten dope bai, zemat eta pelikule, obi hauek ikarri jentie gizo zungo da. Orduan, horbe bai behar dauze, segun ze pelikule, egoten gara jente gizago edo bitxeo. Honetan, egunetan esan da gol, Osa, esan da gol. Toper egon da. Horre pelikulet badakarrien, Orduan, bani pentsatzen dut, batako gulea,
talde bat antolatzen dagoena, dinotu udalmailen fenomenua. Gero taldiek, herriko taldi kolaboratzen dabina, gauze pilo bat egiten, orduan zer behar dugu guk herritarrok, zutie, eta aprobetsati hori. Eso es. Azken baten, hori da, zerbitzu bet, imitzen dozkuina geure aurrien, eta behar bada igual, ez da erabiltzen, ez da. Dana pesti izungo. Ez. Ze batzuri guztako jatxoi zini, beste batzuri antzerkize, beste batzuri Bai, bueno, aurre ikusten zurizti, ez berri eta uzela eta edade guztien txako. Beraz, hile baten ez dagoena guztoko, urrengo okingo da guztoko. Orduen, ametik animeten du jenti, parte hartzeko gustatzen datzoien arluetan. Ze oso garrantzitsua du mantendu duti herri zen. Bai, kulturan ez dago hori. Gero hemen dinurez geu, klaro. Ni beti egone kulturan, dago eta urte da bakit zer da. Bai, desbardintasun handize dau, kultura inju berba, de minju 10-10, bai kultura de kirolara. Zergaitzik, da bat, hemen entzu dontxon momentuen, kultura dauz jentie, udaletxien, da, klaro, udaletxien beran ordutan da. Ez decir, lan itzen da, bai pakata. Kirolan ez. Kirolan Bermeon, emeretzi talde dauz. Nik elela guazi hor gudotezan, amaitxu badon Kirolan kulturan, gero ingu berbagi jau, bai. Hilario parkatu, hauntxak emongotxu duerbi, zeuri, lehen, ze guzandotezan, kulturalgaz amaitxu baino harin jau. Zeuek, Julene, bakizu nik parte hartu aldote bai galderakaz. Bai, esan. Julene, esan zu genti animeteko, zu zetara animesara. Ze, bueno, entzudetan gaitxik esan zu animinbiko garala, ze zube animetekotan zauz, ez da? Bai. Zeuzetan animeko guzu, ez da? Ni personalmente nengot berba orain. Bai. A ber, ni kulture zaiutan, ennaua, ez dut hartuten parte askorik, egiz esan da. Ni gizau nahi kirole mandatik. Vale. Nik nire zapato domekatan nik kanpo futbolan pasaten dutaz. Vale, perfecto. Da ni kulture gaizetan, batzutan, bai ikusten dutaz gauzek, bai enuen zinera. Animetekotan zauz. Bai. Ondino animeteko nau. Ondo. Igual ondino ez topa neuri gustatzen dazken gaur geratu da, azte hauri zeueri galderatxitxo. Bai. Ainara, zeue bai eskatu zu gentien partaidetxa, ia, zetara animeten zara zu kulturalki. Ni Julen eldez, gitxi. Ni kirolara itzen dut. Genti anime bidu, bai egeu animetie kostatzen. Anime lelau. Autanime bigara, no? Osea, lelau, neu. Bai. Da gero bestiok. Vale. Benitori eta Hilariori alrebes ingo txate galderi, etxati pregunteko ja animeten badizen edez, esango txatiena da galdera bi. Ia, bat, Benito, existiten da Bermion H Factory DX literatura eta arte banda edo guzurrezku da? Elkartin hartin hau txakatadote zerrendie? Bai, badau. Egongo da. Bai? Ez dut ezagutzen, ez dago zideri. Badau. Nik ez dut ezetuten, Eso ezetuten. Hilario, eta horrein zeuri, existiten da Bermioko elkartin hartien Asociación de Bailes Caribeños, dantzatu gurekin. Bai. Epa, hori bai. Vale. Ese parte hartzen dut lakon, porque Ez duten zara lakon, ez da. porque ikusten badoztien baten dantzan, akaba. Hori, ari gukin, hori torrontxo joan hori tornada. bakin ordan moten dauna, eta... Badako zu saltzeruen pintxie, Hilario? Nik... Horrein, Hilario hori berbie, da segiteako lagunagaz. Kulturan egin dut lan. Da, karo, lehenek ikutsan duten esan, bai lan, bai neuru zueldun barrun egon da. Claro. Ulertu duzu, nik hemen algundakoten esan da nuen zuzenderize, eta fenomeno. Eta beti izangot, radizuen, da radizitu kanpora. Fenomena. Bera lehengo guanera. Bai, horrek ez da gure esan, kulturan injotele lan, kirolan injot, lan asko ordutik kanpora, desto kobra. Eta nik horregaitzik, itxitzen baztazu inlela dut esan eskerrak emon, horrek emeretzi talde deusena Bermeon federata taldiek, Euskal Bermeon dana dau, kirol guztize dau. Lehen esan dau, boluna auri estopetxaten dauna, pentaki estopetxaten. Atzinen egote esan dan talan,
Bai. Bai. Non dauzen marrazkizek arrantzalin eta Bai. hori egote esan da kantineko gizon batek erute esan dauen bolak, ez da itxizena, zala esaten da horrek, boli bai, egurrizko atzamarra zartu indetzat esan da. Bai, gila guztote zuk. Gero ikusi do beste bat, errotatan. Akordaten zana Benito, errotatan begon zan. Bai, ez topetzaten daula. Bueno, bai, nuen horra. Emeritzi talde dauz. Hazi urde behitzik, kikunbera rauger, data bat, eta bar. Karo. Horreri lehenagun mungo txati eskerrak, porque hor dauena, diretin hor dauna, fulak eta danak, danak, horrek intzen dau bi lan, Pilo bat. bai lan ez da bardin, zeure sortzi ordutu di kanpora, biharrentzi beste 5 ordu. Gut esan, eta nipaki kulturak usala nintzen dau lan. Bekaro, beran sobrin due. Ulertuten ez da zure, ez dokure inok hartxie kaletzarretik. Arek intzen dau lana itxosopetekue. Bai sueldun due. Bai. Eta honek amazon emeretzi talde ez dakoie. Sueldori. Euren lanetik aparte. Arik umie, bai ez da, arik umie keruen. Fitxekatara, arazu, junotorri, gero kanpora zumbian aztien. Hori da itxosopeteko lana. Itxosopeteko lana. Danik bihotzez eskerrak emoten dut, neu egon nahi, bainik emoten zatie gaur unin umebidakot, lobatzu bi, bizekitzen daue kirola, eskubaloean da besti ikukunberan, da fenomeno eruten txoiganera. Horregaitzik gut esan dutena, desberdintasune kulturan behungo da, bai egitxe guntzen da, zergaitzik, antzerkize dakazu, Eta listo. eta imin behar badin baiek imitzen do neuk, gutu esan, sueldu dakotelako nordun barruen, ero besti, gero, mongo da beste batzuk. Generalmente hori desbardintasune dau. Gero sartungo nahi, gure badozu inditzitzen bastazuien, ez da bola udaletxi berapestako kirola ondo behitute. Gero esango neska bat, esaten du beti neskak eta lagunduteko, munduen geratu dantxe, txapelketan, 11. Hori da itxosopeteko gauzie. Euskal Herri zen eta Espainia guzti zen onena da. Nahu esaten alterofilia. Gero esangot, hori da izan da bedanakot garoa. Bai, ezer guzu zan. Horregaz gut esan, inok udaletxik ondino, beragaz hone berbeten aurrera hube bai. Zebez. Zagutut esan, zeu zerren biliki dauela... Hombre, zeitzik intzen datzo jaurigitarreri. Eta bihar dau, ateletin jokatuten dauna. Ja. Eta zeitzik ez hori neski Espainiko obeina eta Euskadiko bina, da, ontzen da mundialera, orain bete, 11. geratu da, eta mintza Europara juteko da Turkia. Badakizu horren... Guzu zan, ezberdintasune dauela, kirol batetik bestera. Hau gude zan, udaletxik ez dakola, behitu, Bermeon inge ekintxek, txosopetako internazionalak, Etiopak, Kenietak, Madrilinu, frantzesak etotezek, Bermeotik, soilubera karreran. Hori desagartu izan, bagizu etxik, udaletxik etxolako non moto zan importantzirik. Hori aldote zan. Ni pentsaten dut, igual, ebongo txola udaletxik importantzi zeba, ez dauzakingo zelan, edo zer egin, edo zer... Nik ez da pentsaten nolan, ez zona emoten importantzirik, Hilario, Neuk ez da pentsaten, Ni pai. Importantzi zeukintzen bazun, behitu, neuko esango txut. Urtin baten ez dagoten batzar bat, talde danakaz. Kultura da kontrolata, amtxe espadan eusi, amtxe espadan azu, nik egonei urte dena eta zinekotzi kontrolata esan dauen dana. Dare lau personape bai. Erropikan bizeten bazun bai, jakitzen. Da bihar baden lagutasune, kulturara zuen, da pres. Bai politikuen, da bai langilek. Hori ikusi dutelakon. Kirolan ez dago. Eta hori izango txue, emeritzi taldekuek. Enai sartzen kiroldegize, Bai, badakit. Kiroldegizen dagoena, deintzen baden puntual, kintxe bat, kobraintzen daubie. Bai. Ez da bardin. Eta nire guztien da inju berba askotan, emeretzi taldiek. Hori da, gudoten zan, desbartezuna. Dinozu, ez zola moten udaletzi balorek nik ez dut guztien.
Hilariok dinon emeretzi taldiek, Klub Bermeo Karate, Urdeibai ET, eta ez da estralurtarra, Urdeibai ET esango da, ez taipa. Bueno, igual Hilario daki. Sicili taldea, Bermeoko HK Salea, Judo Club Bermeo, Soyube Saspi 0 Saspi Bermeoko MT, Archa Bermeo, Sociedad de Caza, Pesca y Tiro de Bermeo, Bermeoko Saskibaloi taldea, Arcusco, Tirolarien Bermeoko Elkartea, Remo, Club de Triatlón Aritxatxu, Club de Ciclismo, Bermeo Fútbol Club, Club de Atletismo Tarasca, Club de Kickboxing eta Club Izaro Sub. Also apurtxu bekizau sustantzize Hilario, zeitzi pentsaten zundan hori, botasune... Danak haze nahuelakon da danat inoztilakon bardi. Ez di sentiten balorata, orduen. Udaletxe mandati. Urte guztien etxo intzen Pamplonari pesan. Kasori pesan. Eta zu zer proposaten zu? Urtin baten eurekaz batxartuti eta hori? Batxatu da, ero batan bat, kulturan zaitziteu zinigotzi zen. Kultura erituen dauena. Entzu, kirolan... Da kirolan? Ai, bueno, kirolan dau, kiroldegiko zinegotzize. Kiroldegiko zinigotzi zen, izango estazun ordan. Bai, sabi ez ba. Sabi da? Sabi Hortuzar? Zakintzot. Esaztazu dana. Eze bere desprezizetik etxik, eta eze ez toku dezan lehen zantzuti ez dutela gure badino tontxe, zemate kirolari jakini bidau. Zupa dino zazun, nire albokuri kulturekue esango txu askaningoko loribe bai. Egon dalako urtean askotan. Eta alegin hitz esan daulako. Jo, parkatu, Hilario, nik por una vez esaten da moduen, erre bat egin gotxut. Ni pentsan dut dala persona bat, kirola gaitxik eitzen dala arduratu pilo bat. Bai, igual Hilario gutxu San Polideportibo duen bakarrik. Bueno, eta impliketen dabe bai. Beste taldikaz be bai. Daueniko, gutxut esan, adibide bat imitxe harritxik, aurrera gonzaniko ebai, zelanda, barri zuen jaizek, eta onzan rute bat bizikletakaz da, berabe bai zunzan, antolatu zauen, berabe parte hartu zauen, ez daitz, nik aur ikusten dut kanpotik, oin, gehiz horre bitik enten badauen jentiek, implikazio gehiz haueteko, ez daitz, taldi epe bai, ni pentsatzen dut beti ez dala beste personin, taldi epe bai, entzauie alegine jentigaz geratuteko, udaletxera, ez da izer, hau gudu, beste gudu, zestri gudu. Parkatu, nik herrizen imote. Galdetu itzen dut, Bai, ezke horretako gauz, zure puntu, da nire puntu. Nik talde bapakoten, da herrizen txakintzen mauten, udaletxekuek etorbiliki ara taldera. Arazoritako zuia, ez dako zuia, bihar zuia, ez zu bihar. Eta nidi neotxuteniko meretzi taldetik badinoin hori, zuten ustat bat egondala, da ziklismona dakota putetamen, eta ez dozti esan zuten osuna. Oin ez pase karrerain jauen, esango da, ez dute duderik inozi imitzen. Bai, nahu esaten kiroldegitzi kanpora, Bai. Kiroldegitzi kanpora. Bai. Nik igualen modie, nik ez topetzaten, ez? Argazi zen urten dau, Hilario. Bueno, bai, igual, nik ez topetzaten dinot, ez dutela pentsaten honek emeretzi talde deusel erretute, niretzak. Bueno, bai. Ia, jende, ez hue pentsaten pertsonak edo taldiek, haitxetu baina nina hau... Nik ez dut esan persona izenik. Ez dinozu gaitxik, Hilario, dinot, itxeko geuk, hausuna arketa bat, estrukture modure, zebakizuie, ez diz bardine, kintxe kulturalak errezago ediez juti lekorotara kirola ezberdine da, aparte de osasunen barrun egon. Osasuntxu da ikusti teatro bat esan leike. Bai, osasunen barrun dagoel eskirola eta taldik bedizelez, da bizekin ju bat kulturala eta kirola eta hor ikusten du kulturala itxidula baztertute ze ondo du, Benitiok esan dago moduen, eta Hilariok dino modun orain, kirolak dago hor gabezi batxu dakoz. Hausnarketak esango zen ziren, struktureri buruz, ondo topatu zuen berbaitzie, zelan egongo zandan, edo proposamenak, edo badauen gabezi bat, dinolez Hilariok aurreri buruz hausnartu. Nik Hilariok esan dagoenatik, ulertzen dut,
dinozule, esate baterako kultura saila, era batera funtzionatzen dagoela, eta hori ez dela errepikatzen, naiz eta udala esan, eta kirola eta kultura bertan egon sartzen de, bat funtzionatzen dagoela era batera, da guzule besti be funtzionate antzera, eta hori ez dela gertatzen. Nik hori orduen ikusten bada gabezi beta gala hor, bani pentsa edo baten batei, entzun behar dagoela, hau eta aleginek egin, obatuteko, ez da, zozer espaden funtzionaten. Pentsatzen, nik, Ni badiotxo, nik kirol mundu ez dute askorik ezagutzen. Nik apurtxu epai pentsatzen dut. Eta horregaitzek esan dut, Bermeon, eta gero berbeintzezu kludanakaz, eta danak esan duzti, danak, betu, berrean eskigaz bego nahi, horrekin jau hauntxe CrossFit Bermeo emili, da beradales monitor ofiziala Gasteizen atata tituluketanak, eta bego nahi orain egun, eta esan zateniko, betu, inozo esan zu daletzik, bestia, ez dukure berbarik egin. Kontestatzu berak. Horreganiko da. Da horrein niri minitzen. Klaro. Zergaitzik, kirolen jotelakon, eta kulturan egona, jogo eta mabi urte, da ikusten dozelan da behar, da hori beti izan dut, bai ez da lehenengo beharrez. Hau tertuli ukintzu, eta nik esan dut. Horkeintzen da niko kaso baten, Euskadin dagoen txirrindularen menditxik eta honen eintzen da Bermeon. Bueno, Bermeon... Nik ez toz balizo, nire ez toz balizo sarreri moteko bakarrik, Claro. Trofeo moteko. Bi lagun resentzeko bermotar bat gizagu dut. Kontun hartun bide... Lan intxeko gudunik. Claro. Eta kontun hartun bide, hori momentu honetan, parkatu Hilario, puntuazin gauzitxu beti. Gaur egunien, hori momentu honetan, jokalari asko eta deportiste asko dakuz, bermiotarrak, osea, de renombre esatiles. Elitien, bai. Elitien. Eitu Urdaibai, Julen Urdaibai, eitu zelako deportisti dan, beitu Mikel, beitu Nai Gomez, non dauzen, beitu Auri, Garoa, da horreri emanen bizatxoie zerein jauien, ze horren biharrin jauie eta euren sakrifizizu eta da udaletxik ez esati ezer horreri da taldiek holan okitzien mandara, ze nik ez dakote horren beste dato Hilarion moduen, bai badauz. Betu, atletismo munduen esango zu, Valenciana urten, jundi Bermeotara 6, eta 6-dekin zeu, txarren injaunak ordubi eta 43 minutu. Hori, ez dakina zer den atletismo, esango da hori zer daba, hori da larreletxe. Bai, claro. Zematen terna bide, hori. Lau hilabete giltzena, topien. Balorin bide hori da nahintzen da, lanetik gero. Ulertuten duzu. Bai. Horregaitzik gu desan, batepez. Ahí está. Melako zu izenak. Bai. Ez dut esango izena da. Batepe zer, Hilario? Batepe udaletxik, zerero, hau bestiero. Laguntzarik edo Ez, reconocimiento bat. Aparte laguntzie. Porque laguntzie geroko itxido eta pruepa. Beno, honek auritu ez, hartun da kotxitan da zundi izerik. Valencia erartin. Valencia da zundi, dolosti behin jaue. Valencia januen dauen lekue, da hor, zeuzelez internata da zerizek eta bar intzezulez, guztu zapatilin juen atope. Eta jun bizara, ordu kilometru intzen, irutik gitxi, irutik 30 minutu, ibiltzen dira, 40 minutu atope. Topien, minek urte di. Valencia da lizuna, gero dolosti be bai juteko da, bueno, bai aurri gute zan, inopez. Eta zu zeitzi pentsaten zuitzen dela gehiago balora futbola, beste kirola paino. Hortik hasi bigara bebai ez da. Zu pentsaten... Horik erantzun errezada dago. Balones fuera, enaran mandati. Neko esakotzu. Errezada hori. Neko esakotzu. Unai Gomez egontaneko Bermeone balkoin egon da udaletxekuen, zeuko esan. Udaletxeko balkoin egon da Bermeon futbolan jokatu dezen daliko? Bale, izkarrik asko. Atletin dugulako. Gaur egitar,
Bardin. Bardin. Hauntxe gazte bat fitxe daui orain Bai, egun bi. Santa Maria. hamasei Eneko, urteko, Eneko. Fitxetxo atletia. Bai. Bai. Hori urteten badun primeran, barko inungo da. En cambio, horren eski kaltzaduna 1 kilo tirada baten, porque ulertu mide kategorizetauz, horren eski dako 68 kilotik bera, eta altzadau 1 kilo golpien. Bueno, bai, Hilario, horrek erantzun errezadako, Esan nago. Alterofiliak nok ikusten dau. Notako segimientu alterofilian. Parkatu gauz esaten, Ez bermioko herri zen, Bai, bai. A nivel general, General, entzun vale. esaten. Orduen- Ez konpara alterofilia bat futbolagaz. Vale, orain nire galderi da... A ver, ez da SBS desprestigiarekin, ni mucho menos, ni mucho menos. Bai, egudot esan, gaur egunien, zeintzuti ez kirola geizen segimientu dako hienak. Futbola, ziklismue, balonmano, Bai, da horre gauz. Alterofilia nok ikusten dau. Ze reperkusio dako. Nik ez dinot zuri, eta ez dinot beste bateri, ez Ja. dinot herrizekin bitxola Ez, bolandera. udaletxi dinozu. Nik dinot udaletxi Bai. abe bermeotara da. Ba, claro, por supuesto. Da, atletismoku Valentzia zundina bermeotara Ba, die. bai, claro. Eta boseu geratuna kampeon de España, Bai, nire ez da gustaten boseu, argi dinotzut. ez nebri bez. Da, galdera bat itxe batazun, igual, hau. Bai, ez da, legidata. Da, legidaunez, autorizeta da, Bai. Ja. Zei txikiz. Zure erantzun emoteko, karo ez duna, nik ez dinot herrizek. Bai, persona bat hau egon bidena arduru duen udaletxien. Bai, Eta bai. arek esan bitxo, o alkatiri, o baten matiri. Horreri moteko beran errekonozimientu bai. Horretan Dinot, zeugaz nau. Nik hori pentsatzen dut. Ez Horretan. daitxe gogorateko basarie. Orain urtiek egiten zana, da urtien destaka dauinak. Zehozetan, Bai. normalien kirolan esaten zen da. Gero itzen zen, plenuko saloien egitzen zen, ari rekonozimento bat. Danak jute ziren bertara, esaten zen nortzuti zen, zer lortu dauen, txaluz duten ziren, ez da diplo, ez da Bai. zer banatzen zen da bai. Gero, ni pentsa dut hori oitzuri gero, kenduin zala. Eta hori bai esaten zen, Zeitzik kendu Dana- zan esango txu benito, gero esango txu lagu. Nik kirolan bai, esango txu gero. asuntu da hori egin egiten Egin zen. egiten zen. Esaten zen gandera, nik unkigarrize politxe, eta gandera rekonoziten ziren danak. Claro. Ez bateri edo beste, ez, danak. Non okintxaguna sos errogurtien, tan. Gero ez da izer pasa zan da. Lego esango zuen, ze pasa zan da, eta garbi. Lehen esan dutelez. Zeintze zan da udaletxiek, jaize peño, hori izate zen Gabon bizperatan. Txosune, Jose Luis, Boseo, zein zui aurten detzan niri norguzuien udaletxera etorri. Da ez da, se queda como Dios, argazkitzetara udaletxe ondo geratu. Ja. Da genti, ja, zeitzik, kendu de. Bestalako juteza taldie. Kirotatik ez din jutezan, porque hori ez da gauzie. Ja. Argazkitzetateko hori badauze beste politiko batzuk nagozizetina. Hemen politikuk txekuka izanak. Bai, hombre, Hori errezana da, niti nutena, gudoten esan ez da banai kapaz ulertut espliketeko. Ez da huela kirolan, eta baina utxut, emeretzi taldetik bat konforme da. Nik uste dut baiet. Honek, Joko bai. Sociedad de Bueno, Caza, Pesca, Tiro de Bermeo. Horrek atbe bain zu berba, Hilario. Ia Hilario, ni pentsatzen dut, osea, ezin zena da, nire ustez, kritik ez talako itzen, eta itzen zandanien, Ba, junbez. kritike edo zunbez. Eso Ni es. pentsatzen dut, ez bada itzen, Egin zer. eta egin behar bada, Bai, egin zer. ba, rekonozimiento Bai, hori egin zan da Hilario gutxu rekonozimiento, zan. adino txut hori itzen Ja. zandala. Orain, han egoten zandala ez daino, da argazki jataten zandaula. Hori errezana da benito. Bai, ia. Kultura bebardin egin. Ia, bai, errezena, bueno, kulturak beste era batera joka duten zan da, beste gozo batzuk egiten ebazan. Ez da espliketen baden Bai, eske kulturan desbardine da. Zer, Kulturako desbardin izati. Ez bada, baten batek hartu dauela sariren bat kulturatik, baten bat. Bai, klar, Bermioko kulturtaldiek ez diz presentaten inora sarizik antateko, bai, kirolari ze bai. Orduen, ba, logikamente,
hor badakozu, ez da hilnok, atza dau, heldu de lehengoko bigarren edo hirugarren, edo beste, asuntu da, horregon dala, itzen zan. Gero ez da egin, eta dinoztazu ez da egin, jentik ez da la kontzuten zan. Hombre, ez topaten ondo. Nik erreza topako zan duten, bitu. Barkatu, Hilario, zu pentsaten zu diskriminazio bat hauela hor. Bai, handize. Eta ganera bitu. Kultura eta kirolan artien. Benito tinuna hori errezago esango leki, da argizau. Deitzu danari, eta galderie, hemen jauna Benito, ez da harik itotela, zetxik ezatozi. Todak esango txuie. Egin dozun ala egin egaitzik. Seguru nau. Zetako guzu, niri etortie, esatie, Josun esan dela Espainiko txapelketi. Entera zara? Urte guztien? Ez. Dinozta zuren gabonatan, injauna otzailen nire bazi Espainiko txapelketa bat, imagine, Eta on dinozta zu, zuen taldien inorra gonda, gabonatan. Bai, Josune geratu de txapeldun. Hala. Ja. Nik ez dut ikuste. Bueno, vale. Zuk ikuste zondo, Benito, nik ez. Nik dinotena da. Eta gero... Zeuk esan zulakon ez da txola neska horreri... Horren eskiri, ateletin dukuri. Ez da txoila, bai, jode, egon bada erabat. Bueno, Bermioko erremolarizeri bai eitzen datxo, no? Bai. Kontxaire bazi dauien nien egin jatxoi. Eta horren egiten duten galderi barriro da. Zeitzita hori desberdintasun hori. A ber, faktore bat uste dute zauzi lastuten. Bat, ez hori pentsaten kulturala dana, da herriko jaue eta talde erekiko, kirol arluen, igual apurtxoet individualisti hau edalakon bebai kirolak, sarizek, aurren hausnarketa bat. Bai, argi dago. Individualistienik ez dut ikusten dizela, Alterofilian neska horren atxi... Bueno, bai, alterofilian bermi... Ez individualistik euret izelakon baizik eta kirola bat bakarrik. Bueno, bai, alterofilia da. Ez berdine da la bakarka eta taldeka itxi. Hauri guzu zan. Bai, bueno, Hilario, pentsaten dut gauzek, zeo zelan, non edo, bardin jezearlotan ez badai funtzionaten, inbehar dana alegine da, konpontuteko. Hori bat. Ni pentsaten dut, ikusten bada, honek, kirol taldi eta kabriet ez da, batun beragaz, eurekaz, berba egin, eta bai, badinotzu lehen be. Ezin dugune da, kritike eta gauzik itzen dizenien... Ez duen. Bai, eserintze. Ia, Hilario, nitin jotxutena nik ezetu dutena. Itzen zen relazio bat, honek tal, urtien honetiez sobresa, burualta dauinak tema konkretu batzuetan. Ez da intzizan, Benito, ez hausun di informata lagun, ez. Kultura nago zabe kirolales. Ez da informatezan, ez da zakitzezan ezer. Karta bat etxatezan dan. Kluiri... Ia, bai, Hilario, bardin joztela zein dan erie, asuntu esan da. Hori izte erie. Bueno, bai, hori izte erie. Ia, bai, ezke, holan bago ezia, kartiez, deitzu banamanaka ez, nidinotena da. Egiten zen, ere bat edo bestera. Bai, horreri gentiri itzen zen jatzo, edo deitzu seguzulez. Homenaje bat, edo, bueno, eskertu zerein jauen. Eskertu zerein jauen, punto. Eta ni pentsa dut hori, importanti da. Gero ez da legin, esto esakin, ez da legin, bataldik ez da bilakon esan. Orduan pentsaten dut taldipe, euren pekatu batako hiela. Ni pentsaten dut ez da la egokiz hori. Ni pentsaten dut, da gandera, arazo epadauzen bidizela juen eta konpondu eta berbai. Eta gero, beste gozo bat azikeran esan duzune, eta pentsatzen dut igual itxitzen dagoela ez horren dinozu. Eski kulturakoek kobraitzen daude, eta, claro, kobratzen daude da biarginek. Biarginek. Eta esan zu, kirola eta guk ez. Claro, bai, onzar esaten kirolak ez ez. Ia, kirolako biarginek kobratzen daude. Ez da bina kobratzen diez, kultur taldiek eta kirol taldiek. Horrek bardin zu... Bai, desbardintasuna kirol taldekuek ez da uintzen organize bapes, ekintza bapes, da kulturako upai. Bai, hombre, itzen da, Esan bat? Bada ustaldik itzen da. Esate bat hormen nahi behituten, eutxi gogor, ital, hori... Hori ez da uintzen. Itzen da bina, dantze horrek... Atletismoko laku. Hori ez da uintzen, hori itzen da tarazkatzik. Beste bataz... Bai, bedin hortxut horrekan agertzen dizela. Bueno, tarazkak txikik itzen dau. Orduen, taldiepe, zozeriko da, eta
Taldi pai, dana. Taldi dana. Ez bai, Zuk esan ezazu, duzulez, personala ezazu. Bai, claro, personala, noski, personala, horti bizideko de, Bai, euren horregatik biharra dut hori da, esan, hori da, turismo ba. kugitzen dauen moduen, Bai. gauze, bai, claro, hori da, bera biharginek. Gero, dauz, esan zuten moduen, hil honetan, 39 talde, da hemen dauz danak, Bai. kirolekuek eta Kulturekuek. kulturakuek. Eta horretatik, 32 bermeotarratiz. Klaro, itxen da, eta honek ez da ikuratzen. Ez batek ez bestiek, honetiz, voluntaizu. Atzera, ez da etxe, bai, gustazu, ero guzu Ez, zan, ez, nik kirol gurutu dutena. taldekuek, eintzen daue aurek. Hor dakosuna, eskubaloie, eintzen dauna bakarrik, patronatu pasa hori kulturara. Izena, jokatuten dau Benito Josunegaz, eta Hilario Pepagaz. Eta punto. Bai, En cambio, kintzi daueniko Hori da. kulturaku, bai dauz kulturako gentie. Ja. Ja, nik enteniten zu. Hori da Hori zer da. rizarra el rizo. Baina diziozu antolatu nok. Kirol talde bat egiten badau, ekintza bat, saskibaloikuek edo ez da inortzuk Bai. eskubaloikuek, eurek itzen da. Dan aurek. Kirol taldekuk, Ez dako non hor goitxik Eta usu bez esaten aurren bizu. Eta bez batzakuk antolatuten badau izo zer, duez kanta itzen dabi da listo, batzuk itzen dabi kanta, hori dalako dauren alakoa, eta bestik itzen dabi, eskubaloia, osea, hori argi itzitzeko. Zuk usten. Nik ez dut ikusten holan da, zeuk ikustezu holan gauze bat kulturena. Bueno, esango da zeutinozulez kulturena. Kirolan, danak, guztekiluko diotzuie, kulturalez egitie. Gero, ezazu kirol patronatu barruen. Patronaturik ez da horrein da, kirol Bueno, zaila. Kirol zaila. Bai, bueno. Ja. Beti izan da kiro patronatu, eta usteten da kiro patronatu. Polibortibu bingo, polibortibu, txeko zulez. Bai, hor bai barruen. Esan batek urteten dauna. Hor badau organigrama Barruen, claro, hor bai. Eta beste talditan ez da Bai, horri. ni kulturako ikusi dute, kulturako gentie... nordatora bezie, biharrin, antzerkire, biharrera, antzerkire. Bai, ekirune, hon bestie. Ja. Eta nik ez dut ikusten patronatotik, kirol patronatotik, sekuzulez hori, inor biharrintzen... Partido bat baiek imitzen. aurkeztuten. Benitok esan daulekun bez. Ja. Intzen dut tarazka dana. Ja. Baile, batu, Bai, aurri ebaitzi, esan txupa. Taldi dizela, euretizela biharritzen da binak. Bai, ba. Kultural taldilez. Ba, hori da, desberdintasun hor dau. Kultur taldilez, bardin. Ja. Gero beste gauza bat biharginek udalekuek. Bai, taldiek, eta hor da, niretzak aberaztasune. 32 talde. Azaruen gauzek antolatuten. Bai, kirolatakoek eta bai horretakoek. Ni gero beste gauzek zen nahi sartzen dinotzuk, hori da laberatza. Nik enteniten dut Hilario Gudauela esan, kultura arluen, udaletxie gehiago impliketen dala. Gauzek antolatuten da gauze prestatuten. Danatan. Da igual, zeran, Kirolan arluen, eure taldik eitzen dauiela dana, osea, udaletxeko bihargin barik prestatu ezer, ekitaldi bet, ezer. Nik hauri enteniten dut, Hauri izan zuz. Hauri da. Ez da una kuletu hori, Da, igual, ni tokaten daztena, ni Hilario gaznau, ni neure kirolan sartun den hauena ni zeuaz nau. Da, ze kirol da hori? Ni futbolan, ni Bermioko futbolan. A tope. A tope, bai, a tope. Da, remolarizek esaten batxuien euren erropak garrutxeteko etxien, ingo zantzun esfuerzo. Bai, engo lekidot hori be, bai. Vale, bueno... Ikitza puntualak ez dotelako izan. Oso da salduzu. Desagartu den, triatoiek eta Bermeoregon ditxosopeteko triatoiek, desagartu den. Bota hori, Hilario, ze besti arde Roma da, Zaitzi desagartu den, erreza da. Ba, ez dagoela kon laguntzari. Nor da, hamen utxe dutena, nor da arduru dune? Ba, esan dune, urten dagoena maire. Ba, daulekutan, esan, zer azo da? Hau esan dara zu, ez da? Bueno, alan da guzti kontun hartun bide, kirol asko dauzela be bai, kirolari asko dauz Bermion, grupo handiz eta hauz, eta bueno. Horregaitzik esan dut, eskerrak emoten dutela, aurri diritibe Alan dabe. Diritibe danari. Porque dauz emeretzi talde, eta Bermeoko gazte da natauz bertan. Batzuk igual... Eta nire galderie berriro da. Horrek talde guztizek
paradiz kontaktuen, paradizen jentigaz batxar bat okitzeko eurekaz? Hori da galderien. Haurek eukinda A ber, Ainara, lehen esan dago, ostabe esango txuilariok, neu esango duran partez. Jundi ezeurek taldine galdetuten eta horre algara egone, buelta-bueltaka. Adibidez, Ez. hau igual desfasata dago, Nik, Ze orain ez daiz saskibaloi talderik badauen. Saskibaloi ez to pentsaten nik dagoenik. zeuringotzu galdera bat. Ez da errezau, nik 8-9 ordu biharren zeurin juteko zeur neuren etortie tako zulako disponibilidadie. Bai, bale, ados, bai, bizen arte, bai, ulertuten txut, bai, bueno, bai, enbide 50, ezta? Ez que pagauzen itxaroten hori, bizizen erlo guzezetan da, besteri itxaroten bazazen, neko esateko, ba, neukezan, Hauria da lehenengo fallu. Honek, ulertutzen zuzen esan. Honek kantzintzi. Ez que nik zeusar gure batek neu nuen la Personitzetxik personine. kantzaten da. Claro, bazuzen. Guzuzan, Erreza da. Hau da esan zu bat, esango lekitzuk izau behi, triatoi esetxik ez da induen bermeon. Zeurak ingo zu arrazoie. Ba, ez da Ni horako bakit, negon, supadakizu. bai, ba, organizeten zan dauenak, ez da bila guzan organize. esan, Bai edo ez. Horregatik esan da. Zelan? Organizeten zan dauenak, ez da guzan organize. Da zetxik ez da guza. Hau da galderi hauri esan zu. Hauri. Galderi hauri intzu. Bueno, orain erantzunek ia. Bai, ez Orain erantzun. erantzunez eutakizuta, esan. Esan, Ez. Ia, alda hori pasa, Gentiek ez gustat. Ia, zer pasa da zukalki egunegaz? Bardin. Bardin. Ikastorik egiten eban, eta orain bat topada da, ba, bueno, ba, edo ez deu lagun sinorik, edo ez deu topa zelan egin, bueno, dazta ditzen. Bai, bueno, emontzatzu bueltie, eta errezek itzen dau, sari barik. Sari barik. Bueno, ba, hor topain behar diez. Eta onto zunde, ez da? Eta ederto, Boltak. urtebi eta fenomen urtebizetan. Nik izango leki dutena da, batek hartzidakola, hemen esaten da puntetidakola, eta ikusten dizen utxunek, ba, bete. Ze, pentsaten dut, Bermion, bai kirol taldik eta bai kultur taldiek, prez dauzela gauzasko egiteko, eta hori potentziala aprobetxe egitea. Orduen, ikusten bada, Hilario ikusten dago desberdintasunen. Arazo handi bet, bueno, horin bidena da. Hilario desberdintasun Horin ikusten bidena da, da. hartu, eta intenta Bueno, bai, soluziona, bai. Ezin garan da eskorrek esan. Danari, ez. Ni pentsatzen dut, ikirizek esan behar garela, eta arazu dau, Soluzioa. aztertu daigun, eta soluzio topa. Bitu zando. Ni pentsatzen dut, hori dala. Eta kirol guztiz ere, emon, beran importantziz ere, Hori bai. betu ze politxo da betu. Esan dut esan, zeusala Hilario hemen, kirol gizen itzen dauena, Dain jauena. eta bihurtu zara, Bai, juna izaten, parkatu. Hau benito, orain 5 urte uten da hemen. Eta ez da egin ezer. Eta zebo gonzara berton. Eta orduen bebardin izan dut. Orduen, ez da, ni nauna esatu. Hilario, inok egin dago ezer. Taldekin jau, udalekin jau, nonokin jau ezer, hor, mai baten Taldi pakitzu zerako zu erreza. Erreza ez, ja, esaten dales bermeon, hasta los huevos. Ni neure ingo, neure deporti eta ketxakabo. Eta are berroi umiek kanpora. Zeitzik. Ordon ez protesta. Horan posi pasauz, balisto? Ez que... Ia, alda esan be, bai, nik ingot, neure kirola eta neure gauzek, eta ez toztar dure koordinazioari padau edo ez padau. Hori be, alako da, Hori determinazio hartu norduko batek izin jau egin errizegaitzik, porque errizegaitzik eta udaletzik, handeusenak. Ez taldekuek errizegaintzak. Ikusten zaitzu total eskor. Ez. Total eskor. Nik ez dut ikusten. Zeu dinozu, zeuk ez dinozu. Ez dinotera da, arrazu badau, bueno, Alegine konponduteko hori. Dani pentsatu hori mensaji bota behar dugu lemet. Bai. Hauri zan hori. Nik ez dut esan hauri baino. Bai, emoten dan pauso bakotzeko, zauz eskor danatan, dani pentsatu hori ez tala esan behar hori
Aktitudie esan behar da baikorra haue, Hilario, baikorra. Ametik, itxukitik ingu. Bederatzi lau, iru bederatzi bi, bo 6 azpi. Zeure kulturo elkartie, arazotzuk dakoz, zeu zer guzuie udaletxiri izan, ametik, geure tertuleki, bederatzi lau, iru bederatzi bi, bo 6 azpi. WhatsAppa, botateko, zeuen, hauna, demandak edo zer guzuie. Claro, talde de zerakuek, bota dako jelauren... Sociedad de caza, pesca, tiro, de Bermeo. Balak falta batzuien. Itxukira tiro bota. Amuek. Amaitzuten gauzelez. Ez que impacten joz. Galdera bat gudotegin. Benito Tiñoz dana negatibu, bueno, esakote... Ez, frustreta zabe. Bai, gaur frustrazioe... Somatuten datzu. Bai, itzen dagoen kirolak izen da, bera, Pentsaten dutelako, Benito ez da ulertutu, Benito kulturan dau. Da Benito pentsaten dau, kirola da kulturalez. Da, orain bosturtuk intzu bere konversazioa, izige la ronda. Ez da, nien atoramen hausten ezer. Nitin eskatuten dauela, intzuten dauenak, nahi badauen egin, kiroltaldiek ez dauela konforme. Ez da kolako laguntasunik. Ondo. Hauri bakarrik, listo. Ez da kritiki eta natorrela destruitu, ez, ni destruitu Ez, frustreta. Denpori. Ikusten dutelako, eta kasualide egoneilako, da honen eskiribe, ulertu duteniko, dentera nadiko gozei, junai personalmente, bai ez da un eskie, esan dule, saltilofinen ez da, atletismo bardi, behitu, urten dau batek, ez dinote zen. Izenik. Atletismo ez dako munduan, ez dago esan. Badaki zer pasadan, Hilario. Junzarales, alteraofilia itzen dagoen horrenge, altera... Lazailau, amaitxuteko... Bai, zure galderi, Hilario. Ja, itxi, Hilario, hori mesez. Ez da itxelez gudozakin, ulertu dute, itxuki pagaten dagoela... Argize... Amendator, disparukas. Ure eta dana. Eta guztieko likitzai, guztieko likidaz, ez da hauri esango dala kritikie. Jakin. Beste talde batepespaun pagaten. Zeitxeki txuki pagabi dau. Bueno, haue arlotik kanpora urteten daue, ez da eskirola eskultura, bueno, gu kultur elkarti garales, kontestako txut. Kontesta miseriz. Bueno, gure oingo pasan urtien egin zandun konpoketak eta zi, oingo urtien gauz martxan, itxarmena dino, geuke pagabidule, digitala dales kontadora onino ez du paga, bai esan lehi urtien bukaeran paga biarra izati aurreta argize, bai, neuria atakadoz, hemen ostuten hau, bai, erantzune udaletik esan da, daztoto paten txarto, erantzune hau zan. Bitu gitxi. Errazoie, kultur elkartie, gorain arte edo, bueno, ez daue hortik inorke uretarrize pagaten dauenik. Bai, lehen gauzek txarto itxie, ez daure esan orain txarto egin bidunik. Haur izan zen erantzune. Pagabidu, ez du pegabiar, bueno, guk ez dakigu, zeuek aparte, guko udaletxin eskara egon eta, udaletxa barruen dauzen, ez dakitz, diro kontuek eta hori dana, ze presupuestuk behorren arabera duez. Orduen bauri da, erantzune, pagabidu itxarmenan alandakar, pagaku esan lehi urte bukaeran pagatie, hor gestin asuntoa dauelako, kontadoran asuntugaz, bai pagabilekidule, ez dakote nik informazio dana, da nahi tertuliak idie. Nahi arbitrue. Eta zeue guzuien nien, hablamos de petanca, Nik alderin, esan doztila kontestotelako sinistiko. Bueno, itxarmena publiku da, danok alzari esartun, itxarmen danatan, da zemate pagaten da bien, zematero, zemat txandatan, ze beharri zandakun, zer bete bidun, itxarmen danak publiku. Publikutiz, bai. Niri gustatzen da, galdetu duztien nien, neu galdetu duten moduen be, publiku badan, okitxie, noperak, internetera zuen, da atara itxarmena eta irakurri. Nire gustatzen zakitxie, eta gero, erantzune, realitatea. Bai, ze hemen informazioa... Eta esantzunak, ero esplikitzunak hori... Azalpen hori, bai. Azalpen hori, barrik ustetan doz. Egin dinutut, porque argizetan batzuri, horregize da, kiroltaldiri be argize pagaten txoie, diro pilu kostaten danako. Da menen naue bombile bategaz da kamara bat, ez da txilin barrune bada. Itxuki hogeta labordu daue, ez argizek, bai... Bai, erradizue.
Argize, hau pentsatu ekipuek, betu, bai. gure batzuko pagaku, tertulian pagaku, hau, korraintzen dule asko, bata batek hauri bezan daule. Pensionisten egunien... Abai, hori bezan daude, korraitzen dule. Ai, ama. Bai, bueno, a ver, bermiotarra gara. Neu pentsundot. Abai, Ez que danatarako gara... Horregaitxe gut esango. No minen gauz orduen. Tortelen, hemen bakotzak emitzen madune, 200 euro hilien. Bai, hori da gauzie, kobra, Argi ez kobra argize, ez. Pagaku argize. Gauzi da, Ez. ekintxek, Eso. bezizek, tertulizen, bermiotarrari ahotsa emotie. Inzun moduen hilario, era batera edo bestera, emozu ahotsa, eta... Bueno, nik ametik udo Sociedad de reivindikazio caza, bat egin, pesca y gutxi. tiro. Es que Mesedez. ahora Cotonio, señor, que tu sociedad de caza, pesca y tiro. Balak falta badatxuien, eskatu. Parte hartuti, mesedez, alden geizen, Bermione organizeten dizen gauzetan, gauza asko dauzela herri zen. Hori ez daku duderik. Aurregaz gudota maitzu. Bai. Zuak gane ameti deportitzen zuez. Oso importantea. Bai, parte hartxie, klaru dau. Zelan eta nola hor aldu eztabaidatu hobi hau, txarra hau. Eta bai, nik ikuste dut zeuegeri ametik entzuten kirolari buruz. Eta naiz eta sartu narlo bardinien, ez da ekitxe esan badan idea ona, oso ezberdin idiez. Kulturala eta pentsalik kulturala dala gizau erentzi zelan esan, geure gizarteko erentzize. Eta kirola da gizau osasun eta noperak tik urten bidauen hor. Eta aurti danatik, eta dana esan zuen dana, etorko da, oso kompleju dan, klaro, arek dako besti, geuri bezan duzkuie, zenbate pagaten txuie, txukirratian, segutako kultura elkarte bat eta pagaten duzkuie, bai, horra ezin gara sartun. Ze esan gu, amen, kobra barik gauzela, edo zema kobraten duen, horrek ez dako sustantzirik. Hala da. Nik, maitzutiko nik gudoten esan da, eta egonelez urte asko, nik ez dut egin da, ulertu du bat emate, kulturan kontra zeuzen, Hori ez da ulertu. Aztu egin, Nik kultura beti mintzot, 10-10. Nik udotena da, kirolan, enbez de 10 lega, gauzelezoen bizen, ara, por lo menos, sortzi, Bueno, bost. firmengot. Aurkitzi dako la... Hauri gutxan dut esan, ez kulturan, bat ematek esan barik kalinero, kulturan nintzen ni bihar, urtazko. Bitu. Eta bakit zelan nintzauin bihar, da zelan dauzen biharrien, dori txalotuko du. Bitu, idea txubet, hantxek amaitxute gauzela, eta ainarari begire, ze horra onda behinola okin zandun auri tertuliz, ze lako turismo egudun. Ze turismo egudu. Turismo, zelan esatezan datzena, rompeola ze apurtu zanien okin zandun turismo katastrofiko. Gero bebai okin zu, turismo gastronomiko. Bueno, turismo kirolari. Zer dinoie ona datozen frantsesak, holandesak, Kanariesen behorein dala gitxizundiez biziklatan ibiltzen. Ona datorren jenti zer dino, dako zuie mendize, dako zuie plaizie, dana dako zuie kirolar luen, igual hortik badau beste turismo klase bat, eta hortik jungo zandan disparuek. Gutxi, soilube internazionala izan da niko 10 ez totekarri datu, 10 amaike nazionalide dut esan Ez que hori nik ez dut ez duten, internazionala soiube nik ez dut dute txintxetakaz eta... Hori esan da gueltatik ez da Espaini mitxoiniko, loroño pasadaniko. Bai, hori baino ez dut ez duten soiube internazional. Zuk orduan beste bide batetik bitzezazan, gaztik ezari. Edo bide barik. Hori da, la internacional de soiube da, zer da? Lasterketa bat. Hain subida internacionala soiube. Esango txuzelan urteten daue. Da, rekorra bedako kenieta batek. Azeke behitu, esan bada internacionala. Eta mundekako hotela patateruek, areko hotola osu intxezan daue, doainik itxi. Erzillak. Doainik itxi. Betu zelako importantzi izan da. Euskadiko Automobilismo Federazioa, guzta. Hori ez dago potxerik, ez dago. Hori monautentzen bat velozide asko da Bermeon da. Bilbao eta Bizkaia... Gizen kostaden aztena da, euskeraz topati horrek notizia kirolekuek, hori bai igarri dut. Beitu, beste beti datoz, zerbat, Made in Spanistan, Ahí está. bai, haulan, ekimenak beti diez...
Bueno, bai, zeu konta, zer zan, lasterketa bat, korrik, triatlonet, soiuren. Atletismo esango zan, ez da? Eta etornie, behitu, etorzeniko anaizek iturrategi bizek, Inurrategi. errozoie. Bai. Soilubera kotxien, erundozkun deskapotable ikutxezan Land Rover batelez astuik, edu fabriken biarritzen daunak. Los buenos tiempos, Deskapotable. Ba, berau egin, eta handik hile bide junzan bereztera naizigaz, eta hil izan. Bai. Bai, etorde Sandra Bayer, etorda munduri buelti emondabe bai salidek emoten, librutekin eusik. Hau uarte zantzane munduri uarte, ero zelan da munduri Jose buelti Luis, emoten. Beleruen. Beleruen. Ona etordi gentie, hauri. Importantie. Abitu, desakartu izan, abitu, turismo badan, bagoz. Muy bien, cuadrilla. Bueno, zer, euskero irimungo txagu... Venga, Benito, bota. Venga, Benito, bota. Preparata dauta. Bota. Kirolero. Orain hartu dutez, 15 berba. Toma ya. Beti ikasten dizenak, B. Babasto, edo Sardinona, Babile. Dada kuriosu, Babile, Txitxarrue, Sangile, Pitxiline, Sakile eta Kikile. Aurretan atopa dutez. Ian, gero esango azkenin ia egiten badugu txapelketa bat. Ian, nok topaten dagoen izen gizau. Ize ongo diez. Ongo diez. Ongo diez. Badespadakue, fundamento bakue, bajerie, berazkue, beizkune, maldeojo, beizkoa, berazkotan, kakada izo lebiltzia, berakitzien, bere kontura, berbalekue, berba egiteko zeo zer egitea, horretaz berba egiteko zeo zer egitea, berdela arraine bai moskortzu, bai. Bizorkadie, bi urdura bat, binke, arrazoi emotiko erabiltzen den, berbat, gaztelania deitator, bienke. Birimbolaka, bueltaka. Gaurko berri. Gaurko berbi esan da hori. Birimbolaka, bai. Borlak, eta honetakoz, borlak, potruek, barrabilek, arrotxak, boluek. Ia noto baten dagoen gizau. Bueno, horren faltatzuz potxona, alua... Hori gero. Hori gero. Venga, bota, parkatu. Barrunta die, saratan dize, eta bukoie, arda basko edaten dagoena. Eta gero horregaz, injot, esan dut, hombre, orain ensalada bat. Aparatu neskiena. Orduen, alua, potxolie, ojabiko liburue, tortolie, mamolinie, motxinia, motxolie, usue. Beitu, Bueno, ia noto baten dagoen gizau. Hori izango leki igual ariketa bat. Bai. Antope zen liburundako zorradanak, hortik atazu. Hombre, hone bituten Antonera... Zirkulazioen imidiez. Daranak. Zirkulazioen imitzen dago, Horrekaz berbakaz, Eizu... alua ez da beti ikasten deta. Egin dut, historitxuet. Bueno, venga. Aigure Pedro. Entzun dozue zer pasaderako gure motorreko Pedrori, zapatuen eguerdiko bueltan, etxetik urten dau, eta pasitan gaztelurezun da. Kaldo paketi atara, eta zigarroa erreten, porturako eskiara bajatzen hasidanean, brauntada matxo bat entzun dau, eta sustugaz labandu, eta birimbolakaz euside eskiaratatik bera, eta karabinerun kaseta aurrien ososoko santulez beringan intunbetak gelditzu da. Eta berak esan dako, berbakaz esango txutie, borlak samaraino izentzatxo zela. Berakitzien altzada eta konturatu da, zigarroagaz frakak zurotu deuzela eta bizorkadi egin dauela orkatilen. Portuen kaja garbitzen egon diren eskatiliek ikusi dabidana eta kofradire lagundutxoie Don Emilio medikue ikusteko. Bertan dauela eta gorputzen sartuta okin dauen ikarigaz, txiseitzeko ganigaz egonda, eta dino, bileto bateko kapaz bestala izan. Esan da erromerize, txitxarrube, bapestu. Gero eta nerviosu hau, berazkotan hasi da, eta dino bajeri ez atxola ondino lotu. Ze txarto pasa dau Pedrok.
Bai hori ez da esan guztize. Berbaleku emon dau eta txarrena gero etorri da. Errezen zabaldu da, edo zabaldu da hoie, Pedro Baezpadakuek bukoiele sedan eta atrapa dagoen berdela gaitzik pasadatxona. Ez dau deretxorik, gure Pedro Baezpadakue, zenbat babasto, ganorabako eta alkaueta dauz ba, personari kondutiek krielin ipitzen txoienak eta buzurrei zeusten be txoienak itxitzen. Binke. Pasadana pasata, pentsadot, bate-batek behizkun egin txola gure Pedrori, eta etxindakoten kutune eruntzat, eskeitzeko kantzuntzilutatik, ia txardanak padoaz hortik horrantz eta bueltan ez badatoz. Venga, txalo bat, Benito, hijo, gaur esaldize, gaur garzilazo, Artistia benetan. Bueno. Pero hitzen pasado total ondo, barrepekin dut. Bai. Dako, Benito, horretako nada pena bat. Ze bizizedako horrekin. A la posteridad horrek editen bizuz. Ze bizizedako gaztikaz, papiz. Bueno. Baina metik gauza bat duten, itxuki modern. Benida, baina eske baten, nik, bia, izen duten da, berbak hartun. Eta gero... Berba bako txarra zitzen dute esaldi bet, eta gero horrek esaldi zebitute etorre bizirazte historiko. Eta bueno, elduden, eta itxan. Bai, gero alegintzen nahi, Bermion egon dizen gauzek, Bai. Ikarra binerun kasetie, eta persona Don Emilio medikue, eskillarak da. Atxineko gauzekaz landuten. Bai, bueno, nik oso ondo pasatzen. Bueno, eta bai. Da, jubilazioek bai, seguru. Jubilazioek moten dauen tartigaz, hor bako zu hor, perfekzionateko garzilazo, lezamen, garzilazo beste eredu baten bat. Oso ondo kuadria, zeu zer itxidu, edo bagus petankara? Guazen petankara. Venga, guazen dano hemen tertulikuek eta neu, guez petankara jolasten, Hilario, Bermiori iru buelta mongo txoskorrika. Ala, ondo ibili, venga, musiketxua. Come on. Tertulize. Martxie, kirola eta kultura. C'è tanto